Durangoko bonbardaketa. Durango lehen mailako bidegurutze batean zegoen eta eskualdeko herririk garrantzitsuena zen. Bere inguruko herrien ekonomia nekazaritzari eta abeltzaintzari lotuta zegoen. 1931an 8.787 biztanle zituen. Errepublika aldarrikatu ondoren, Durangon karlistek jarraitu zuten alkatetzan. Alderdirik bozkatuenetakoak ziren eta. Industriak pisu berezia zeukan Durangoko ekonomian. Bertan zeuden Ferrocarriles Baskongadoseko lantegiak eta biltegi nagusiak. Beste lantegi batzuk ere aipagarriak dira. Olma, Ferretera Bizkaina eta Hijos de Ortiz de Zárate. Bestalde, langile erakunderik indartsuenak honako hauek ziren. Unión General de Trabajadores, sozialista, eta Euskal Langileen Alkartasuna, nazionalista. Anarkistek eta komunistek ere bazeuzkaten euren erakundeak. 1936ko otsailaren 16an hauteskunde orokorrak egin ziren eta Fronte Popularra atera zen garaile. Espainiako eskumak ez zituen onartu hauteskundeen emaitzak eta estatu kolpea antolatzen hasi zen militarren laguntzaz. Bizkaian 3.200 errekete inguru zeuden. Durangoko erreketeek gerrillako taktikak prestatzen zituzten Urkiolan, lotsabarik eta zigorren beldurrik gabe. Mila 1936ko uztailaren 17an, Franco generalak altxamenduari eman zion hasiera. Espainiak Afrikan zeuzkan lurraldeetan. Hurrengo egunean, Molak, Iruñeko kapitain generala zenak, altxamenduaren alde egin zuen, eta ondorioz, Hego Euskal Herria bi zatitan banatuta geratu zen. Nafarroa eta Araba matxinatuen alde, eta Gipuzkoa eta Bizkaia Errepublikako gobernuaren menpe. Altxamendua 3 urte iraungo zituen gerra bilakatu zen. Garai hartan, Legutio edo Villarreal de Álava herria altxatutakoen esku geratu zen, eta gerrako frontea Otxandion eta inguruko mendietan kokatu zen. Gerra hasi eta berehala, Bizkaiko gobernadorearen aginduz, Durangoko udaleko zinegotzi monarkiko eta tradizionalista guztiak aldatu ziren. Hainbat batailoik Durangon ezarri zuten euren kokalekua. Horien artean, Kirikino batailoia jesuitetan, eta beste batzuk San Francisco eta Santa Susana moja egoitzetan. Meses estuvo estabilizado el frente, meses, alrededor de Durango, empezando por Ochandiano, y luego Algueta, Calamúa, Marquina, o sea, toda una circunferencia alrededor, o semicircunferencia alrededor de Durango. Errebolta hasi zen egunetan, Otxandion Santamaina jaiak ospatzen ari ziren. Uztailaren 22ko goizean, Jose Muñoz Jimenezek eta Angel Salas Larrazabal Bizkaitarrak idatutako 2 hegazkin txikietatik 3 edo 4 kiloko bombak bota zituzten Andikona plazara. Ekintzaaren ondorioz, 71 herritar hil ziren, gehienak emakumeak eta umeak. Da, egon zan hemen 18 zelan izin zan, Bilboko Garellano, guardia zobilek, guardia da saltuek, danak etorrike, hemen egon zin orduen 7-8 miliarima. Osea, militar da gauza tropa guztize.
Da kamioi eukin dinamikiaz plazan. Da pentseta horien hemen eguela, baina harrapa horien jente inusenti dana. Andrak eta umiek izenak. Ilek, herriko bakarrik zen, berro eta lauen batero, han kontrolek esan plakan. Da niri hilzata zan, ama, 34 urtekoe. Aitxe 37 urtekoe. Aiztia 31 urtekoe. Neba bat 27 urtekoe. Da loba bat urte bitxerdikoe. Urte batzuk geroago, 1977an, Juan Carlos Lehena erregeak senatari izendatu zuen Salas Larrazabal, eta 1981an aireko armadako kapitain general gradua eman zion. Hitlerren gauza horrela zijoala eta munduan guda izango zalaren hotza bazan. Durango, 1936ko irailaren 25ean bombardatu zuten lehenengoz. 4 bomba jaurti zituzten. Euretako bat frontoira erori zen, eta bertan zeuden 12 lagun hil zituen, Gipuzkoako errefuxiatuak eta milizianoak batez ere. 3 abiodero etorri ziren, eta jenti arababan ondion ezer ez dakitzela. Eta hemen bota bien, hemen eben frontozarra, da horreia bat tortile galanta. Etxuri, soldo batzuk, Asturiano ezien. Da partidon bat erokien desafio da jente asko frontoien. Da frontoien erdire jaso izan bombie. Ia bat tortila bat itzela. Ni sotano baten egon itzen behar gero, zaparro, moidu etxen dieta horre begire eta orman behokela zatzen pegauteko esan. Zatu zen bombi, kontrafrontistik, da orman zulo hundi bat eban, da gero frontuin erdiren arrementau. Eraso honen mendekuz, kartzelan zeuden 22 eskumatarrak kanposantura eraman eta fusilatu egin zituzten. 1936ko irailaren bukaeran eta urriaren hasieran, Mola generalaren erreboltariek Gipuzkoako lurraldeak menperatu ondoren Bizkaiko eta Durangaldeko lurraldetaran zabiatu ziren. Frontea, Ondarroa, Kalamua, Elgeta, Udala eta Otxandio aldean finkatu zen, 1937ko martxor arte gutxi gora bera. Da hori egon zan gero, 9 hilabete oso zuen egon zan linea de fuego, Da gu atagaitu zan emetik, etzi dana abandonaute, refugiaos por donde sea, camino y manta, a pasar hambre y a dormir donde sea. Negu horretan, 1682 errefuxiatuk Durangon aurkitu zuten babesa. Gehienak Gipuzkoatik ihes egindakoak ziren. 1937ko martxoaren 31. Ikusi nago zen, ariplanuek etorri zina, 4 ariplano neuzizek, da beste 3 txikizek. Da, hasi ziren, bomba soltetan, eta gu pentsen genuen papela ziela lehenengotan, baina ez gero papela parek, velozia hartu da ben ondizego, desan genuen ez bomba tiez. Mola generalak eraso nagusia jo zuen, iparraldeko frontea desagertarazteko asmoz, Otxandioko fronteari eraso eginez. Espainiako armadako eta Alemaniako Kondor legioko militarrek Bizkaiko barrualdeko herriak ere suntsitzea erabaki zuten probintzia osoa egun gutxitan eskuratzeko asmoz. Eraso hura burutzeko ardura Italiako abiazione legionariaren esku utzi zuten. Bombardamento terrestreko 214. eskuadrilak Saboia 81 pipistrelo saguzarra motako 5 bomba hegazkinekin hartu zuen parte ekintza hoietan.
213. eskuadrilaren helburua Elorrio izan zen. Soriako aerodromotik abiatu ziren goizeko 7:00. Bomba hegazkinetako komandante batek honako hau idatzi zuen. Amaitu dira etengabeko euri eta ekaitzak. Ekintza honekin, bombardaketa serie luze eta gogorra hasiko dugu etsaien posizioen kontra. 18 CR-32 hegazkinez osatutako eskoltak bat egingo du taldearekin Logroñon. Logroño Altsasu Bergara lerroa jarraituz eta ondoren Bergara Elorrio lerroan goizeko 8:30 formazioak tiro egingo du. Goizeko 8:30 zirela, Durango bombardatzen hasi ziren. Gurutziaga kaletik, Andramari kalerantz, Eskurdirantz eta trenbide geltokirantz jo zuten. Hegaldi bakarrean, segundo gutxitan, 50 kiloko 80 bomba jaurti zituzten. Merkatu plazan, militarrak zeudenez, Andramariko elizpean egiten zuten azoka. Beraz, bombardaketaren unean jende asko zegoen elizpean. Bestalde, Andramari elizan eta jesuiten elizan jendea mesatan zegoen. Erasoaren unean bertan, hegazkin batetik argazki ikaragarriak egin zituzten. Lehen argazkia. Lehenengo bombak Gurutziaga kalean erortzen dira, Veracruz baselizaren aurrean. Bi aldeetako eraikinetan izan zuten eragina eta Gurutziagako gurutzea eraitsi zuten. Bombardaketak kale horretatik jarraitu zuen. Ezkerrean, Garai jauregiaren eta jesuiten ikastetxearen arteko etxeak hartu zituen. Ikastetxea Kirikino batalloiak kuartel gisa erabiltzen zuen. Kalearen beste aldean, bomba batek Santa Susanako komentuaren atzealdean egin zuen eztanda, eta hori izan zen ziurrenez 13 mojen eta langile baten heriotzaren eragilea. Argazki honetan, bombardaketak oraindik ez du eraginik izan batalloi sozialista batek kuartel gisa erabili zuen komentuaren eraikin nagusian. Bombak oraindik erori gabe daude Andramari eta Kalebarria kaleetako eraikinen gainean. Argazkiaren eskumaldean San Francisco komentua ikusten da, beste batalloi sozialista baten kuartela. Komentu horrek ez zuen bombardaketaren kalterik jasan. Interes estrategikoa zuten elementuak. Eibar Markinako frontera daraman errepidea. Elorriora eta Elgetako frontera daraman errepidea. Bilbo Donostia trenbidea. Bigarren argazkia. Segundo batzuk geroago, bombek Santa Susanako komentua eta eliza, Kalebarriako eta Andramari kaleetako etxeak, Andramariko eliza eta bertako egurrezko atari handia, udalazoka, automobil batalloiak garaje gisa erabiltzen zuena, eta Mañaria ibaigaineko zubiaren ondoan zeuden Andramari kaleko etxeak hartu zituen. Bombardaketaren beste lerroak gaur egun Montevideo etorbideak estaltzen dituen soroak hartzen ditu, herriko eskolen aurretik pasatuz. Bombardaketa ez da oraindik Ezkurdiko plazara heldu. Interes estrategikoa zuten elementuak. Otxandioko frontera daraman errepidea, Mañaria ibaiaren gaineko trenbideko zubia, Fundiciones y Talleres Olma, Durangoko tren geltokia, Durangoko ospitalea. Hirugarren argazkia. Bombardaketa Ezkurdiko pilotalekura heldu da, baina ez du eraginik izan EAJ-PNV-ren batzokian. Lerro horretako azken bombak Neberseko monjen atzealdeko soroetan erori dira gaur egun Oñiturri kalea dagoen lekura.
Bonbardaketaren beste lerroak Ermodoko trenbide pasagunearen ondoan dauden etxeen ostera bota ditu azken bombak. Zelan zirenakaz bajatu gainoen bera, atera urten da begitu gainoen delau etozen ganera, da bota bien leleko bombien hasiegaz, geratu nintzen atzeko eskilarapien eskutute. Ni gogoratzen naiz, ume txubi, lepotik ebatute butiko txubi, hil jebeien, beste gizonezko bat errametan eskeite, gero eguen beste oin deuen tokizen iturrizen lehen behorri guen. Da, han kiosko bat eguen TVOek eta periodikoek abe aportuta idien eskeite geratu zen. A mí me cogió ayudando a la misa de Santa María. Era precisamente cuando se habían consumido las últimas vinajeras y en aquel entonces el monaguillo pasaba, según se mira al altar, el misal de la parte izquierda a la parte derecha y entonces el cura cubría el cáliz. En ese momento el monaguillo se ponía de rodillas y yo sentí como un trueno y miré hacia las cristaleras de arriba y vi como si sería un relámpago. Y según estaba de rodillas, puse los antebrazos en la frente, me doblé y me tumbé. Y el cura, un tal Morilla, que era hermano de un notario que había aquí en Durango, pues se bajó la escalerilla y tumbó lo mío. Luego lo que pasó, pues no nos dimos cuenta, pues parece que perdí el conocimiento y cuando ya recobré, pues estaba aprisionado. Entonces, el cura y yo estuvimos rezando. Hasta que de cierto tiempo el cura dejó de rezar. Yo me supuse que se había muerto, como así fue efectivamente. Orduan hasi ziren bordean zantuen. Sartu nintzen giltza atien, da jauzi nintzen mostradorea gaina. Antxe egon nintzen, antxe lurruten, da dana lutze guztiek eta da amaitu zanien, altzen nintzen, da tenatzen portalara, da begitu gora, da zerue ikusten da. Jobe! Euskadi Roja, Bilboko egunkariaren berriemaileak, bonbardaketaren ondoren ikusi zuen herria. Jarraian, deskribapen negargarria egin zuen. En la calle Santa María la mayoría de los edificios aparecían destrozados, al igual que la iglesia que lleva el mismo nombre. En el interior de la iglesia cayeron 4 bombas, que hicieron desplomarse toda la techumbre, el coro y varios tabiques. El pavimento estaba lleno de escombros y enormes bloques de piedra entremezclados con el maderamen. La calle Curuciaga fue también una de las que más sufrieron los efectos de la maldad fascista. La iglesia de los padres jesuitas, situada en esta calle, fue atacada de lleno por varias bombas, no quedando nada en absoluto de su bóveda. El coro y el órgano se confundían entre los escombros. El convento de Santa Susana, ocupado por monjas, recibió igualmente el castigo de las bombas al servicio del fastio, pereciendo 11 de ellas y una muchacha. Garbiketa lanei eta hildakoak aurkitzeari albaitarinen ekin zioten. Zaurituak ospitalera eraman zituzten. Zeregin horiek erraste aldera hainbat lagun etorri zen Bilbotik. Bombarduen etorri zen hilak eta atzetan, plazara, Elixako zera, da naura purtut egon ziren jesuitak eta horra danak, da horra hilak eta eriduek eta. Arratsaldean, laurak laurden gutxiago inguruan berriro alarma kanpai hotsa. 214. eskuadrilako bomba hegazkinak Durangoko tren geltokirantz doaz. Laugarren argazkia. Hegazkinek
Trenbideko zabalgunea, trenbideko tailerrak eta Anaia Maristen ikastetxearen ingurunea bombardatu dituzte. Ez du eraginik izan inguruko beste elementu estrategiko batzuetan, honako hauetan besteak beste. Mikeldi eta Ferretera Bizkaina lantegiak, Bilbora doan errepide nagusia, Mendizabalen txaleta, artilleriako kuartela, Hijos de Mendizabal lantegia, Iurretakin lotzen duen Montoiko zubia, Ortiz de Zarate fundizioak, lokomotoreen garajeak. Bosgarren argazkia. Ke ugari ikusten da trenbideko tailerrak bombardatu ondoren. Uribarriko Andramariko elizaren eta Jesuiten elizaren hondakinak ere ikusten dira. Zenbait ke onjok, 213. eskuadrilako 3 bonba hegazkinak burutzen ari diren erasoaldiaren hasiera erakusten dute zeharkale jarraituz. Makieraldo, Balsania eta Kastelani pilotuek 100 kiloko 8 bonba eta 50 kiloko 32 jaurti zituzten alde zaharra suntsituz, kanposantutik sartuz eta ospitaleko noranzkoan zeharkatuz. Handik ikusten hemen, bombardeoen atzalduko dana. Estazio guztiak dana aztertu jainen, dana putu desertu eta gero jenti kanpora bildu sartu zen, umiek egin jeserak egin jesertu. Da orden abioi etorzen metrailetan. Torten zienien kasakuek, sartzen genien zubizen azpizen. Da zubizen azpizen egozan losak ipinitea, uren ganetik ezin gintzen ibilik jarri batzuk botata, antxe eta martxeta bienien barriro kanpora. Da lar jente plantetan bagainen beste batzuk pino dizetara. Baina gero pino dizek eta metrailetan zelan hasi ziren, ja gero bilurtu jen gainen. Dolan egon gainen gu, hainbat egun. Bombardeo egon zan nien, atzaldien, nik zera, anaio moruen, horrek atzaldien nik eskuten esan, idazpietan, bakizu, goizen, ideien horan altzautzen zan, egurraz behin, ez dakizu, ez takak egin binen. Hain azpizen, metrailamentu, ez dakizen harrapa metrailamentu, metakak egin, idametak, azpizen. Ni bandera nintzen zenan osabie behil zan, da batorrentzen jambo santure, da gure naban topa osabie, berren topetan naban da, danak eusan gorpuz, jambo santu guztia gorpuz beterik, danak trabez batak hilaran ipinik eta bako txaberik izautu zin danokan nahi biltzen ginen, da, alako eramaten, zin naban topau, denaban topeta, pentsa naban darrigor, hainketatik izautu binabela, zehointako diferentik grabite zituen bera betile. Bai egizakoek hainkamisa falta zituen, da bezin zin naban zautu. Da zauztien, ez da hemen gure osabie esan dutzen bateri, bai badau, detor zaitzez neugaz, da ez egin nion da, klaro, zautu neban. Arpegi zeuken, zan garbi-garbirik eta oso-osorik eguen. Bai gerritik, ibera hainkamisa falta zituen. Orduen ja, liunperan, joan ginen hortu santure. Ze zauzkoen, handauzela danak, ipinite. Joan ginen ara, eta aizen zan gauze gogorra. Ze gu sartu ginenean hortu santure, orduen ja gaba. Orduen gaba, eta jentea joan zan abioaitatik alde egiteko eta sartu ziren fosatan. Bakizu zer zana guretzat sartu ginenean ikustiaz bakarrik, are kanporantza doa zela, eta ikustiaz bakarrik zelan fosatatik urtetzeu dien bilurtu ginen lehenengotan. Eta, klaro, guk ezin argirik emon, ze eskendun jakin non dauen aregioa, euren non dauzen. Zezauzkoen, izeleike urkiolen egotia, baina izeleike ondino atzero egotia. Baina argirik eta ez emon. Komandante italiar batek honako hau idatzi zuen. Durangoko bombardaket gure 214 eskuadrilak burutua oso hilgarria izan da. Bombek erasotu beharreko dena estali dute, eta haietako batek ere ez du hutsikekin. Durangok hegazkinen aurka erakutsi duen erreakzioa ahula eta eraginik gabea izan da. Tirokota 1000 metroko altuera inguruan. Hurrengo egunean, apirilaren batean, eguraldi txarrak ez du inolako operaziorik egiteko aukerarik eman. Apirilaren 2. Autobus batek ofizial talde bat darama Zaragozara, eta bertan gazteen zenbait betebehar fisiologiko beteko dira. Apirilaren 2. egun horretan, arratsaldeko 5:00, hegazkinak berriro bueltatu ziren.
Egunkarien esanetan, ordurako herritar gutxi zegoen Durangon. Horregatik, hegazkin horiek ez zuten aurrekoek beste jende hil. Zuhiltzaileak, gudariak, laguntza lanetan zebiltzanak eta ospitaleko mojak harrapatu zituzten. Durangoko ospitaleak zeukan gurutze gorriaren bandera kontuan hartu gabe, ospitalea bera ere bombardatu zuten. Igandean, apirilaren 4an, honako hau idatzi zuen. Gure hegazkinak helburuaren gainean daudela, Alemaniarren Junkers hegazkinekin bat egiten dute, haiek ere helburu bera erasotzen ari baitira. Ordurako, herritarrak ihes eginda zeuden, bai herriaren inguruko etxeetara, bai auzoetara. Egun hartako erasoak kalte arinagoak utzi zituen. Guztira, 5 egunetan aritu ziren erasoka, eta emaitza odoltsua lortu zuten inondik ere. 336 hildako. Inguruko beste herri batzuk ere eraso zituzten airez. Elorrio, Otxandio, Mañaria eta Dima esate baterako. Frontea oso hurbil zegoenez, kazetariek eragozpenak izan zituzten lana ondo egiteko. Ondorioak. 9.000 inguruen habitanti orduen, egun zan. Da gero baserritarrek asko etorretu zinen, plazara, egun guztietan kasi, baina haren ingurunien egon zan bastante gente. Andramariko plazan, egon ziren asko. Karruek eta burdilek eta astuek eta danak, ezta? Da, orduen behin zintzen, antxe, hiltzen jente asko hiltzanan. Antonio Truebak diozkun bezala, 1937ko bombardaketak eta hurrengoek kalte ekonomiko handiak eta gizagalera latzak ekarri zituzten. Andramarin egon zan intendentzize, baina aste santureko orduen utzitu jabien. Gentiek komulgetan beren zeretara junditen, pasko asko egiten. Da orduen, klaro eroko intendentzize bombardietan, baina bombardea ben, bete egun zan elizia eta bombardea bien elizia. Hirurehun eta hogeita hamasei hildakoetatik, ia 200 berehala zendu ziren. Todo lo que era carne se extraía en los camiones, aquí, pum, y a hacer naves y enterrar. Basurtuko ospitalera eta beste erietxe batzuetara eramandakoetatik, 94 hil egin ziren. Egunak aurrera joan ala, hildako kopurua gehitu egin omen zen. Hainbat berrik adierazi zuten, gerora ere gorpuak agertu zirela. Garaipen militarraren ondoren, bombardaketaren arduradunek gertaera hainbat hamarkadatan isilarazten alegintzeaz gain, erantzukizuna argitzeko frogak deusestatzeari ekin zioten. Adibidez, Durangoko auzitegian, erregistro zibilian zehatzago esan da, martxoaren 30etik apirilaren 15era ez da hildakorik ageri. Durangoko kanposantuko ehorzketa zerrendetan, bombardaketaren ondorioz hildakoen izenak ageri ziren orriak apurtu egin zituzten, aztarnak ezabatzeko asmoz, jakina. Durangoko ospitalean ere garai hartako dokumentazio guztia desagertuta dago. Dena dela, bombardaketa egunek 11 hildako utzi zituztela ziurtatzeko, nahikoa da egunkari bat zabaltzea edo kanposantura joatea. Durangaldeko parrokietan ehortzitakoei buruzko oharrek eta orduko Eusko Jaurlaritzaren osasun zerbitzuak eginiko fitxek baino ez dute iraun. Bizkaiko artxibo historikoan gordeta daude guztiak. Bestalde, kalte materialei dagokienez, herrialde suntsituen eta konponketen zerbitzu nazionalak egindako txostenetik ondorio nagusi hauek atera daitezke. 71 etxe lur jota eta beste 5 jauzi beharrez. 229 etxe nola ala kaltetuta, eta Alde Zaharreko eliza eta komentuak ondatuta. Kalerik kaltetuenak Alde Zaharrekoak, Kale Barria, Goienkale eta Artekale. Erreakzioak. Bombardaketaren ostean, Eusko Jaurlaritzak
Bilboko prentsaren eta irratien bidez berehala salatu zuen Durangok jasandako erasoa. Erantzukizuna Alemaniako Kondor Legioari leporatu zion, naiz eta italiarrek burutu. Alemaniarrak Gasteizen zeudenez jaurlaritzak aiesei egotzi zien triskantza. Nik lehenengo Durangoko ondaketa hasi zela lehenengoako izekua, hartu nuen kotxea eta ez bide zuzenetik baizikan, mundialde hortatik sartuta eta gero ez galerazteko edo ez arkitzeko junetorriak bertan gudan aizianak, nik mundialde hortatik jun eta alaxe astean itzan, eta jun izan lehenengo goizian honea Durangoa. Danak, bakizu zer izatetan horretan egunetan. Los fascistas han hecho esto, los fascistas han hecho lo otro, los fascistas dana izen zan, haren aurka. Haren aurka. Hori bakarrik entzut, edo ikusten zan, izparangi guztietan, ez baten bakarrik. Nik neuzkan hartu eman batzuek, Inglaterratik etorritako komisio txiki bat, emakume bat, eta ara Inglaterra aurrak emateko asmakin etorriak. Apirilaren 2an, Frantziako eta Britania handiko kidez osaturiko batzorde bat etorri zen Durangora, eta bisitaren egun berean hegazkinek berriro bota zituzten bombak. Aipatutako batzordeak agiri bat idatzi zuen nazioarte mailan zabaltzeko. Agiriak Hewlett Johnson, Canterburyko deanaren sinadurarekin batera, itzal handiko pertsonek sinatu zuten dokumentua. Londreseko unibertsitatean filosofia irakaslea zen John McMurrayk, Frente Popularreko batzorde eragilean kide zen Davisek, idazlea eta hizlaria zen Margieta Birrek, eta Londreseko County Councilen partaide zen Monica Watelik. Bilboko kontsul frantziarrak bizkor zabaldu zuen Durangon gertatutakoaren berri Pariseko Artxibo Nazionalean aurkitutako dokumentazioak dioenez. Apirilaren 8an, George Luther Stier Hegoafrikar kazetaria Durangora heldu zen. Eta hondamena gertu-gertutik ikusteko eta aztertzeko aukeraz gain, lekukoek ikusitakoa jasotzeko parada ere izan zuen. Times egunkariko berri emaile horrek, egunaietan jasotakoa eta bizi izandakoa irakurlei ezagutzera eman ondoren, El Árbol de Gernika deritzon liburua argitaratu zuen. Ingalaterrara itzuli eta gero, Hugh Johnsonek zenbait hitzaldi eta irrati emankizun eskaini zituen, Durangoko bombardaketaz zuzeneko informazioa zabalduz. Apirilaren 2. edo 3. egunean, Keipo de Llano generala Radio Sevillako mikrofonotik mintzatu zen. Nuestros aviones bombardearon objetivos militares en Durango y más tarde los comunistas y socialistas encerraron a los curas y monjas en las iglesias, asesinándolos a balazos sin piedad y quemando después las iglesias. Ja, oin, orduen ondino bilurrez edo, batan batek esango egun, gorriekin dabila, baina hori zelan izango da. Guk abiorik ez kendu neuki. Ikusi ziren nondik etorri ziren, ikusi ziren zenbaten etorri ziren, ikusi zan dana zelan iehudien. Zike, hori... Han nego esan neskak, asizate esan esaten, Durango bombardioa dela gorrizek. Danik esan utzen, ez dugu zuen lotzarik hori izateko. Ze Durango ez dabe bombardeo gorrizek, ze Durango nego esan gorrizek. Matxinatuen garaipen militarraren babesean, bombardaketarik etzela gertatu sinestarazteko teoriak nagusitu ziren. Bombardaketa onartzen zutenek, ez zioten garrantzi handirik ematen gertatutakoari. Hasieran Keipo de Llanok eta ondoren Valladolideko unibertsitateak egindako txostenak, Las Vascongadas bajo el dominio rojo separatista deritzon txostenaren bitartez, Andramariko eta Jesuiten elizek eginkizun militarra zutela frogatzen saiatu ziren. Beranduago, Gordon Thomas eta Max Morgan Witz historiagileek ere, El día en que murió Guernica liburuan
Durangoko bombardaketa Kondor Legioaren hutsegitetzat jo zuten. Bombardaketaren helburua arma lantegiak suntsitzea zela adieraziz. Jesus Salas Larrazabalen pentsamoldeko historialariek bombardaketa onartu egin zuten, naiz eta kalteei eta hildako jende kopuruari oso garrantzi txikia eman. Vatikanoak gertatutako guztiaren berri izan zuen, Eusko Jaurlaritzak bidalitako telegramen eta Alberto Onaindia abadeak eta beste elizgizon batzuek bidaldutako gutunen bitartez. Baita Isidro Gomai Tomas Toledoko kardinalak, Eugenio Patxeli kardinalari, geroago Pio Amabigarrena aita santua izango zenari bidali zizkion txostenen bidez. Frankoren gurutzadari laguntzeko asmoz, Vatikanoak isiltzea erabaki zuen. Bombardaketak hainbat abade, moja eta fededun katoliko hil eta zauritu zituen arren. Ikuspegi militarretik begiratu ezkero, Durangok bazeuzkan helburu interesgarriak, munizio lantegiak esate baterako, baina 37koa aztertzen badugu, alde zaharreko etxe bizitzak birrintzea, zibilei jazarpena egitea eta metrailatzea, Jurreta eta Durango arteko Monton zubia Bilborekin komunikatzeko oso premiazkoa zena apurtzeko saiorik ez egitea, argi dago helburua biztanleak isutzea izan zela. Operazio honen helburu nagusia, Bilbo inguruetan dauden defentsa eta helburu militarra suntsitzea da. Eta bigarren helburua, gure etsaiak desmoralizatzea, Armada Nazionalari aurre egiteak ezertarako ez duela balioko aireko indar erakustaldiaren bidez.